Hamalaugarren domekie. Pasaren astean, gauza positiboak atera eban Jesusek eta disipuluak, baina aurtengo domekian beha gertzen da, porrot egiteko posibilidadea bedagoala. Eta lehenengo irakurgaitik ikusten dugu Ezekielen bizitzan zehar nahiko gatz izan dela. Olantxe bizitzea. Asko kostau jako jangoikoaren barriona zabaltzea. Eta jarraitzu eman egiten, bere begiak baekien non zeuden ipinite. Jangoikoan agana. Handik etorten jaku errukitasuna. Eta errukioren bidez jakitzen dugu, naiz eta gure ahultasunez sartzen dau Kristok, geugari indarra emoteko. San Paulo Korintotarrai esan txoan lez. Gure ahulesiatik etorten da. Eta Nazareteko sinagoan zergatik zebenon hartu Jesusek. Gauza errez batengatik. Haiek pentsauen baekiela nor zan Jesus. Askotan gure bizitzan zehar askok ezaguko da. Nik ez sinisten Jesus olantxe edo Eliza olantxe dalako. Eta hau da problemia. Batzuk pentaten dabe, kristauok bide batetik joaten garela, eta kristoren jarraitzariok, kristoren barriona zabaltzen dugu, eta jakiten dugu, batzutan be, gure aulezia gaitik eta gure progresia gaitik, gure porrot egingo dugule. Zure semearen beheratzeaz jaso egin duzu jausita egoan mundua. Eman zure fededunei egiazko paskoposa. Pekatuaren bustarpetik askatu dozu zanok, gozatu dagiela betiko zoriona. Otoitzatzen dan gogoraziz nondik datorren Eleizaren jatorria. Jegoikoaren Eleizana. Eleiza jaunarena dalako. Jainkoak Kristoren bidez fundau eban bere Eleizia. Jainkoak berak gizon batetik etorri zalako galera, eta gizon beste batetik etorri zalako salbazioa. Kristo da mundura garamatzana, Kristo da munduko hartzainona, eta hartzainon bezala erakusten deuzkun bidea. Kristo bizi izan dauana gure aurretik ibilten da, eta gu gaur bizitzen ari garana dela. Jangoikoari eskatzen deutzagun postasun santua Kristoren gandik sortutakoa da. Jangoikoarena garamatzana Jesusen historian zehar, hainbeste jendeak aurkitu eban. Kristorekiko topaketatik datorren, baina fedun alkartetik datorren alaitasun santu hori. Fedea funtsesko lekua da, alaitasun santua gerta daiten. Jainkoak pekatuaren esklabotzatik librau gaitu, baina gure esku dago emonduzkun graziari eustea. Eskaintzen deutzugun opari honek garbitu gaizala jauna, eta eroan gaizala egunetik egunera, zure seme Jesukristoren bizi barria geugana gehartzera. Ze gauza normala oskatzen dugu. Jangoak emondakoa, gure bizian graziari eusten laguntzea. Otoitzak gu garbitzeko eskatzen dugu, baina azkenean zer ez dugu egin. Purifikazio hori graziaren bidez mantentzen da. Graziaren eusten dau, eta podere hori jangoikoa ekemona dela gogoratzeko. Jangoikoa euskaristiaren erdinuea da. Ez gara kongregatzen gaituen Kristo berak egiten dau. Berez ez gara alkartzen. Beste baten deia jaso indogu alkartzeko. Horregaitik, egunetik egunera gehiago sakondu behar dugu. Sentidu horretan, egunez eguneko otoitzak esaten dizkun bezala. Zeruko bizitza zer dan, konsiente egiteko eta horri aurre egiteko. Dugu bizitzea, mugitzea eta izatea. Eta gorputz honetan bizi garala
ere, egunero sentitzen dugu zure maitasuna. Eta betiko biziaren hasia ere badaukagu. Eta Jesusin artetik biztu eban espiritu lehen doai, dogunok badogu itxaropen, betiko salvazio izango dugula Pasko misterioa. Urtean zerreko 6. prefazioa dala hau. Ez jatorku txartu gogoratzea gure domekako ospakizunearen erdie Kristoren Pasko misterioa dala. Gure bizitzaren erdien aita egotetik datorrena. Prefazio honek ez dau oso erraz jartzen. Be figura guztiak zehar dauden presentziagetik. Profetak kasieran oso referentzia esplizitua egiten dutzo jangoikoak mundua sortzen dauan presentziari. Eta gure existentziak dagoeneko jangoikoarengan, jangoikoagaz eta jaingonkoarentzat izan behar dauanez. Horregatik dinogu oraindik munduan zehar erromez gabiltzala. Betierako bizimodura deituak gagozelako. Zeinari ja aurrera supozoten nari baikara. Geroko bizitza dagoeneko baian dugula dinoan bezala. Aurrera begiratzen dugu gure, egunerokotasunetik eta beste behin gogoratzen dugu Espiritu Santoaren ekintzaren garrantzia. Ezin bai da ahaztu sakramentu guztietan aitatzen dana. Sakramentu horren horietan barritu egiten dugu jangoikoak gure bizitzan dauan presentzia hori. Sakramentuak barritzaile eta jangoikoen espirituain oroigarri gisa gure bizitzan izan gabe. Askotan gure alde eta gure izenean jokatuko genkela aurkituko genduke. Jangoikoaren ordez. Prefazioak gogoratzen duzku, ezin dugula begien biztatik galdu benetako aberria, zerutiarra zeinari deituak baikara. Bako zeure maitasunaren doaiez janaritu gozuz. Jauna egizu lortu daiguzala salbazio frutuak, eta biti gaitezela, bizi gaitezela beti zeu goresten. Azken otoitzonek erakusten duzkun zerbait funtseskoa da jaso dugun. Elikagaiak gure bizitza beteten ditu. Gure itxapenak beteten ditu. Horreko otoitzean elikatu janaritu esaten eban. Badiru dire jangoikoak asetuko izate hori azpimarratu nahi dagoela. Jangoikoak asetin ditu erarik salbamenaren doeak lor ditzakegu. Kristok ematen ez deuzkuzan doe horik. Espiritu Santoak gugan barritzen da dituenak. Behin beteta eta lortuta naturalena da gure bizitza jangoikoaren etenbako laudorio izatea. Gure berbak laudatzen ditu, gure otoitzak laudatzen ditu eta gure ekintzak laudatzen ditu.